badatorra euskararen ginkana. Lehiaketa mundiala, zure euska alduntasuna proban jartzeko. Izen emateko epea irekita urriaren 3 tik 19. DBH iruko edo DBH lauko ikaslea bazara, osatu 4 pertsonako taldeak eta animatu lotxarik gabe. 1.000 euro saritan. Info gehiago euskararenginkana.eus. Eta jarri gaztia zaiokiko zuen. Baina bigarren postua libreak azue. Aurrein egin zuen gauko! Horietarako haintxe gaude horrenen. Kontuz gukin. Apago! Olako bezala! Beste herriak zuntzik gaitu